Bai, berez, batez ere 3 ezaugarri aipatuko nituzke, batetik lurraldeko edo tokiko ikuspegi bat, gero energiaren inguruan, energia berriztagarrien proiektuen inguruan lan egiten dute, eta herritarren parte hartze prozesu batekin edo, ez? Nik hiru elementu horiek aipatuko nituzke. Berez, energia komunitate batek zuzenean edo modu zuzenenean fakturaren murrizketarekin edo lagun lezake, ez? Pobrezia energetikoaren murrizketa horretan. Eta gainera informazioaren bidez eta komunitatea sortuz ere subiranotasun hori lortzen, ez? Baina, horrek eskatzen du pobrezia energetikoan dagoen biztanle hori edo energia komunitate batean sartzeko aukera hori izatea. Hor dira batez ere aurkitzen diren oztopoak edo, ez? Oztopoak bide desberdinetatik datoz, batzuk informazioari lotuagoak, gero finantziazioari lotuak, noski, baita denborari lotuak ere izan daitezke, ez? Prozesu parte hartzaile batean aritzeak eskatzen duen denbora horri. Horregatik ikerketaren helburua pixka bat da ikustea hori, ez? Ze desberdintasun aurkitzen diren, errentaren arabera, beste aldagai batzuen arabera, energia komunitate batean parte hartzeko eta ea posible den edo ze modutan den posible biztanleria zaurgarriena edo hor barneratzea, ez? Eta gero bestalde horrek energia kontsumoan ze eragin duen ere, ez? Behin energia komunitate batean sartuta ze aldaketa ikusten diren kontsumoan, kontsumo igoera bat dagoen, kontsumo igoera hori behar batetik datorren edo beharretatik harago doan, hainbat gauza aztertuko ditut, ez, zentzu hortan. Orokorrean, nire uste dut, energiaren mundua nahiko mundu ez ezaguna edo asko dira, eta ni nintzen ere, honetan sartu aurretik ez, faktura iritsi eta pagatu behar dago eta listo, baina nondik dator hori, ze aukera daude, hor badagoela informazio falta bat, eta informazioa alde batetik interesetik etor daiteke, ez, informatze hori, baina erraztasunak ere eman behar dira, ez? Informazioa oso iluna bada, zaila da eta zaurgarrienentzako ere zailagoa, ez? Informazio hori aurkitzea.